baino lehen, arratsaldeon, eta zer baino lehen mila esker gaurko aurkezpen honetara hurbiltzeagatik. Benetan ederra da Santueneko frontoia horrela ikustea, eta uste badala zerbaiten seinale, gaurko aurkezpenak sortu duela ikusmira. Urtebete inguru ez, bildu ginen hemen, Santuenerako genituen asmoen berri emateko. Santuenearen eraldaketa jasoko zuen auzoplan bat osatzeko proposamena egin genuen. Erronka hori plazaratu genuen, eta horretarako auzoplan bat osatzeko parte hartze prozesu zabal bat abiatzeko gonbita egin genizuen. Galdera batzuk plazaratu genitun, nola irudikatzen dezue 7-10 urte barru Santuenea? Nolako auzoan bizi nahiko zenukete? Ze erronka ditu auzoak? Auzoko txoko eta pasabide guztiei buruz aritu zarete, hausnarrean eta hizketan, nor beretik emanez eta bestearenak adi jaso. Horregatik ezer baino lehen, eskerrak eman nahi dizkizuet modu batera edo bestera prozesu komunitario honetan parte hartu dezuen auzotarrei, eta nola ez baita ere iritikat kooperatibari prozesu hau benetan hain ondo dinamizatzagatik, ni uste beraien lana gakoa izan da.